azalpen labur bat egiten, eta gero hitza emango diet, hemen ondoan ditudan bikidei. Uste dut, eurek aurkezpenik ez dutela behar bat aurkezpena neuk beharko nuke. Ni berez eguneko, berez egunen nagusiko kidea naiz, Joseba Ibarra naiz, eta hain zuzen Auskoa proiektuaren zaite, ardura, koordinazioaren ardura, egokitu zitzaidan iaz, eta horrean azalduko dizuet, proiektu hori zertan datzen. Auskoa zer den, denetakigu, ose aukazu irudian, ez da. Baina, Auskoa proiektua DBH-eko ikastetxeetan zer izan den azken bi urte honetan azaltzen saiatuko naiz. Labur-labur bada ere. Ez dakit data ondo ikusten duzuen hortik, ebazpena edo deialdia bera atera zenean, 2012-2013 ikasturtearen amaieran izan zen, behar bada ikastetxe batzuk ezustean harrapatu zituen deialdia berak. Eta deialdi horretara aurkeztu ziren, orain esatuko du, zenbat ikastetxe, deialdia sortu zenean helburu konkretu batzuekin sortu zen. Eta lehenengo helburu izan zen, eskola denboren eredu berriak ikertu behar zirela. Eskola denborak esaten dugunean, ordutegiak, eskola saioak, eskola orduzkanpoko zenbait ekintza, eta bar, eta bar. Hori izan zen, hori ikertu, esploratu egin behar zela, baloratu egin behar zela, eta hori izan zen helburu bat. Beste bat, nola ez, ikastetxen kalitatea hobetu egin behar zela, ikastetxen autonomia ere berrikusi egin behar zela, aztertu egin behar zela, eta azken helburuak beti argi daude zeintzuk diren, ez da? Ikasleen emaitzen emaitzak hobetzea, hori izan zen hirugarren helburu bat. Hasieran Auskoa sortu zenean esperientzia pilotu bezala sortu zen. Bi ikasturteko iraupena izan du pilotaje horrek, eta gero ikastetxe horiei egiten den balorazioa positiboa izan baldin bada, orduan jarraitzeko aukera emango zitzaien. Eta hori, pilotaje hori oraintxe bukatzen ari da, esan den ekainaren bukaeran. 13 ikastetxe sartu ziren esperimentazio fase horretan. 13 ikastetxe horiek, bat Gipuzkoakoa zen, 7 Bizkaikoak eta 5 Arabakoak. Garai horretan, hor dituzu ikastetxeak, zeintzuk izan diren. Esan bezala, bat Gipuzkoakoa, 7 Bizkaikoak eta 5 Arabakoak. Denak DBH-eko ikastetxeak edo gutxienez DBH-eko etapa hori daukaten ikastetxeak. Batzuk DBH-ekoak eta DBH eta batxilerrere bat daukatenak. Bat dago IPI, ikastetxe integrala. Garai horretan koordinazio bilerak ere izan dira, hori da nire egokitu zaidan arduretariko bat, eta esan beharra dago, hortik aparte ere, gaur Moodle denez, Moodle plataforma horretan ere, badaukagula gure egunetxoa, egia esan, nik esango nuke ez daukela arrakasta handiegirik, ez dauka parte hartze aldetik ez da gure puntako zera, Auskoa proiektuaren barruan, hori egia da, puntualki, adibidez gauzak edo aktak edo hartzen ditugunean, edo zenbait informazio edo inoiz edo behin ere eztabaidaren bat edo sortu denean hor foro batean, eta baina hori izan da guk erabili dugun plataforma gure koordinazio virtual horretarako. Bestalde, eta pixka eta Auskoaren mamian pixka sartuta, egia da hezkuntza munduan eta esperimentazio eta proiektu munduan izen asko aipatu daitezkela, ez da, pedagogia kontuetan nik, bat aipatu nahi izan dut, hain zuzen eroen dela gutxi erretiru hartu duelako, ez da, Jaume Carbonell, suposatzen dut denok ezagutzen duzuela, Kuadernos de Pedagogia zuzendari izan da urteetan, eta orain jubilazio hartu ondoren ere liburu bat argitaratu du, La pedagogía del siglo XXI izenarekin, ez da? Edo, hobeto esan pluralean, pedagogías del siglo XXI. Izen horrekin argitaratu du liburu bat, eta zergatik Jaume Carbonell, bueno, bat agertu azaldu nahi nuelako, hain zuzen, Kuadernos de Pedagogía horretan hainbat proiektu azaldu direlako, hainbat institutuak, hainbat ikastetxetako proiektuak ezagutu ditulako gizon honek, eta argitaratu argitaratu dut hainbat ikerketa, eta bat. Bueno, eta berak, bere azken digun horretan esaten duen hainbat gauzaren artean, esaten du hori, hogeita bat garren mendeak aldaketa handiak ekarriko dituela. Ikasleak prestatu behar ditugula, oraindik ezagutzen ez dugun gizarte baterako, teknologiak oraindik ere asmatu gabe daudela, haiek erabili beharko dituztenak, eta ikasle horiek horretarako prestatzen ari garela, oza, biharretziko gizartearen protagonistak orain gure geletan daudela. Eta hor, erantzukizun handia badaukagula.
besteak beste esaten du honek ez daukala atzera bueltarik. Prozesu hau geldiezina dela eta aldaketak etorriko direla, baina bestekinik bi erraduetzi izango den, baina laster batan. Adibidez, aldaketa asko, etorriko dira eskola inklusiboaren ikuspuntutik. Administrazioari zerbait eskatu behar baldin bazaio, eskatu behar zaio da, ikasle guztiek eskola arrakasta lortu behar dutela. Denak eta behar ditugu aurrera. Ikasle guztiak. Horrek esan nahi du, ikasleentzako proposamen inklusiboak egin behar direla. Ikasle horiek ikasi egin behar dute denak batera lan egiten. Ikasle horien kompetentziak garatu behar direla, barruan dituzten kompetentzia horiek ateratzen asmatu behar dugula. Eta marko horren barruan hainbat proiektu desberdin garatu daitezke. Adibidez, oraintxe bertan, Iñakik aipatu diguen proiektu bat, berez ez dago Auskoa proiektua, baina Auskoaren markoan ere hainbat proiektu desberdin, zergatik, ba, Auskoak, beste batzuek esaten duten bezala, Auskoa ez da berez proiektu bat. Auskoa berez da ezoiko neurri batzuk, administrazioak baimendu egiten ditu ezoiko neurri batzuk, gauza batzuk, gauza desberdin batzuk egin ahal izateko. Bueno, beste definizio bat izan daiteke. Ikastetxo bakoitzak garatu ezak bere proiektu propioa. Horregatik esaten dugu ez dago Auskoa proiektu bat. Berez daude 13 proiektu diferente. 13 ikastetxe desberdin daude, bakoitzak bere historialarekin, bakoitzak dauka bere tradizioa eta bere inertzia, eta ikastetxe bakoitzak ditu bere ahalmenak eta bere gabeziak. Eta eurek jakingo dute, konfiantza oso dauket, eurek badakete zein den bere ikastetxerako proiekturik egokiena. Marko horren barruan, eta markoa berez da Auskoa, ez da proiektua, markoa da berez. Proiektu horren barruan, askotariko jarduerak antolatu daitezke, eta antolatzen dira, indartzen neurriak garri zana dutenen zako, tailerrak, adez, jakin mini diferenteak asetzeko. Egia da, ikastetxe guztietan esan dikutela, langiroa hobetu egin dela, nabarmen gainera hobetu dela, eta horrek asko laguntzen duela, partaidetza areagotu eginda, izan ere, Auskoa zehozer baldin bada ikasleentzako pentsatuta dagoen proiektu bat da. Ikasleek parte hartu dezaten, baina irakasle parte hartzea ere zinbestekoa da, eta horrela badaude neurri batzuk ikertu behar direnak. Eskola denbora berrien moldaketa honek eragin egiten dio zuzen-zuzenean eskolaren barne egiturei. Eta horra aipatu behar dira espazioak, ez da? Guneak. Eta uneak, zein momentutan, zer, nola antolatu, badira gai kurrikularrak, hain kurrikularrak ez diren tailerrak ere bai, hori antolatzea izango litzateke Auskoaren funtsa. Eta nire aldetik bukatzeko, esateko gauzatxo bat bakarrik, deialdia egin zela, bere garaian, hor daukazuen, apirilaren 30-eko deialdia egin zen, deialdi berria datorren ikasturterako, deialdi horretara hainbat ikastetxe aurkeztu ziren, eta ez dakit, nire ondoan daudenak uste dut, oraindik ez dakitela, berria da, beraz primizia bat, ez dakit konektatuta dauden bideoa, primizia bat emango dizuet. Berria baldin badago, badago, berria, bat da, bi hauek, jakina, 13 ikastetxeak jarretuko dute, eta Auskoa familia hasi egin da. Datorren irailetik aurrera, beste 15 ikastetxe egongo dira Auskoa proiektu honen barruan. 5 Bizkaikoak, 5 Gipuzkoakoak eta 5 Arabakoak. Horrela sortatu omen da. Ez da izan danak orekatzearen egin duten erabakia. 5 ikastetxe, beraz 15 ikastetxe berri izango dira lehen zeuden 13ekin batera. Hasi egin da familia, ia nola kudeatzen dugun gero 28ko talde hori. Bueno, eta nire aldetik besterik ez. Auskoa proiektua zer izan den, azaldu nahi zer labur, baina benetan, esan bezala, proiektua ikastetxearen da, ikastetxeak berak dauka bere Auskoa. Orduan, hitza emango diet, bai Elorrioko zuzendariari, Josu Etxabur hori, eta Iñaki Orbe bertoko izinutuko, Unamunoko zuzendariari, beraien Auskoari buruz hitz egiteko. Txanda lirria. Bueno, eguerdi hon, lehen egotan behin Iñaki zorionak orduan. Fin, ez? Tokatzen da, alkarri zorionak emotea. 13-tik 28-ra pasatzeak ere, nik uste zehozer esan nahi da bela.
Berez, datu hori esanguratsua da. Amairu ausartu baginan bere garaixan urratz hori emoten, egia esan jakinbarik oso ondo, norantzak indoa zen, baina ausardia puntu bat beti behar da inoa sinorako, oin beste amabost ikastetxek, ba, igual ja, urrats batzuk eta markatuta errezago egiten da bidea, baina ez da egia, egi guztia esan dodana be, ze Joseba Kondo aipatu daben moduan, hau ez da rekorta ipega bat. Auspoa justu kontrako kontu bada, da lekuari eta inguruari egokitutako egitasmo integralago bat edo zabalago bat. Txanda librean hitz egin behar dugunez, ba, nik lehenengo gainera hartuko dut Iñakiren azkeneko berbak entzun dodazen akor bideoan, ez da, lana eta ilusinoa. Lana eta ilusinorik espadago honetan be, ez da, Iñaki, ba, dena hankasgora joaten jaku. Hau da, asko zerrezagoa da, administrazioak emandako marko eta pautetan lan egitea. Bueno, pero de fin, eh? Osea da, goizez, goizez, ordu beteko zaioa, bazkaltzeko ordu terdi, Hasi hemen, amaitu han. Jo, eta lehenengo ausnarketa da, bai? Eta hori zein pedagogok asmatu doa. Edo zein eotu jakon hori bere garaixan esateko hori zala molde egokiena, eta norbaiti otu baiakon be, bere garaixan, garaixak aldatu egin dira, eh? Eta desente. Eta horretan, ez naz asko luzatuko, baina leku batean zegoen ezagutza, orain ezagutzak leku guztietan daude. Eta horren inguruko, eta premisa horretatik hasi, eta espadogu ja, beste antolaketa bide batzuk asmatzen edo urratsak ematen, nik uste jai daukagula sistema moduan. Ez dakita inbesteko hausnarketa sakonetik hasi ginen Elorrion, seguruenik ez. Baina bai iruditu zitzaigun, bueno, ba, proiektu polita zala birpentsatzeko egiten ari ginena. Eta hortik hasi ginen, jakin gabe norantza, baina esaten genuen, jo, ba bueno, emoten dau Marko Barri honek, aukera ematen dozkula sarri askotan, maiganean ipintzen dugun hezkuntza formala eta esformala, gure ikaslek ezagutzen dabe hemen, han eta harutzago. Jo, ba, guzti hori antolatzeri badukagu zeo zelan. Ze, klaro, ikusten gendun, aurreko ordutegiarekin, zuen ikasleen moduan seguruenik, danak mingaina aterata amaitzen ebela egun osoa. Lautardietan amaitu, azkar batean ez dakit futbola egiten, ez dakit zer egiten inglesekoa, hori amaitu eta iritsi, alakon, eta gaueko bederatzietan etxera iritsi, eta oraindik urrengo egunerako lanak egin gabe. Etxean moskeua, gurasoak eta, bai, hau da, san gurpil zoro bat, zan duen, jo, bueno, ontzat eman dezakegu gurpil zoro hori, eta esan bizitza horrelako xea da, eta keze fastidien. Edo bestela da esatea, ba, igual gauza zentzuzkoago bat egin daiteke. Eta orduan, bueltak ematen, azkematen, eta labur eta Iñakiria, lehenengo txanda usteko be, ba, bihurtu genduna zan, leku bat, edo espazio bat, edo une bat, lehen uneak eta guneak, Josebak esaten manez, une bat antolatu gendun, derrigorrezko tasunak lekua daukana. Eta une hori da, goizeako partean eguardira arte ematen duguna, 165 egun da 1050 ordu. Goizeko 8 tardietan hasi, eta ordu 2 tardietan amaitu. Baina, klaro, hemen badago beste mamu bat. Eta egia esan, nik uste auspoak defendatzaile sutsuak badituela. Tartean, ba, gu hirurok eta hor jarrita dagoen bateren bat be, bateren batzuk ezagutzen ditudanak. Baina kontrakoak ere baditu. Ze, nik ez dut hemen eskutuko ezer. Sarritan zen da, bez, hau epe lortu dabe, la jornada kontinua. Pues ba zer que no. Horretaz eskara berbetan ari. Edo bestela, ez diazu eser ulertu. Eta hori izan daiteke ez diazulako entzun, o por ignorantzia. Edo okerrago. Porque no me quieres escuchar. Beraz,
ordu bitartietan amaitzeak bakarrik egiten dabena da derrigortasunaren denpora bermatu. Ostera, arratzaldez, bai gure amairu ikastetxeetan zabaldu dugun denpora da borondatezko denpora bat. Osa, bira ze konzeptu borondatezko denpora bat DBH-ko ikasleentzat. Gure abia puntua danean, hauek ez dutena ikastetxera etorri, bueno, en fin, lotuta datoz, derrigortuta, ez dakizzer. Ze interesgarria izan daiteken pentsamolde hori bihurtzea, ez da? Eta aukerak eskaintzea horra aipatzen ban ikasminak, ez da? Nik aipatuko nuke baita be talentuak. Oda, gure ikasleen artean daude talentu batzuk, eta talentu hori pasatzen dira, bueno, pasatzen jakuz, gehiagirik ezagutu gabe, alako leku batzuk aurkitzea, ikaslea bera izateko osotasunean, borondatez etorri alizateko, bai batzuk laguntza zeretara, baina bai beste batzuk antolatu daitezkeen tailer diferente guztietara, horrek ematen dio beste enpake bat proiektu guztiari. Kontua ez da goizean klaseak eman eta arratzaldean ez dakiz zer nolako tailertxo bat egitea disimulatzeko. Keba, justu kontrakoa da. Justu da, arratsalde partean da ikasle bat autonomo bihurtzen duguna. Goizekoa, neuk antolatzen diot, edo Iñakik antolatzen dio. Atxaldekoa ez? Atxaldekoa ikaslea berak antolatzen dago. Eta ikaslea da nor, bere ikasketa prozesuarekin ardura hartu eta jabekuntza maila batera iristeko. Beraz, begira ze konzeptu erabiltzen ari garen, ikasleen, ikasle beraren jabekuntza prozesua. Hori letretan beti idazten dugu, eh? Ikasle kritikoak, autonomoak, eta ez dakizzer, eta badakizzer nahi ditugula. De Montre, badauka uhortarte bat, jorratu dezagun. Bueno, nik uste dut, Josuke ja esan dauela gehiena, dana esan dau. Nik bakarrik esango dutzuet, ba, gure ikastetxean proiektu honek mundu eskule autonomia geuzak egiteko beste era batera. Orain arte egiten dugu zen geuzek, bea beste batera egin. Eta azteko, ba, lortu duguna da, lasaitasuna. Horrek, arratzaldeko saio bilek, iruretatik bostatara egiten duen zen, iru egunetan astero, eta horrek kentzea, ba, bueno, danok ikasle guztiek hartzaldean hemen iruditik gozatara, gerra hori kentzea, ba, bueno, ja izan da, oso handi bat. Zer egin dugu? Ba, lasaitasuna lortu dugu, ikastetxe osoan, eta irakasleen alditipe, osasuna, osasuna irabazi. Goizetan egiten dire klase letiboak, eta arratzaldeetan, Josuk esan dugu moduen, ba, egiten dugu beste ekintza batzuk. Eta beste ekintza batzuk dira, voluntarioak. Apurbete konkretatuteko gehiago zer egiten dugun, ba, egiten dugu errefortzuko klaseak, egiten dugu tailerrak eta egiten dugu etxerako lanak. Nortzuk edabizorre lanean, ba, ekipo, irakasle ekipo hainbat, dago hor barruan sartuta, eta gero, biztoko oso bat, Josuk esan duen egin lotuta, ikasle hoiak, ikasle horiak erabiltzen dugu unibertsitatean dauzenak eta bai batxilergoetan dauzenak, tailerratan, emoteko beste freskura bat, emoteko ez dugu nahi arratzaldeetan egitea mas de lo mismo, arratzaldeko izan behar da apartekoa, aparteko ikutua eta aparteko laburdura izan behar dugu. Eta bueno, ba, momentuz, ondo, emaitzak hobetu egin dira, ambientea edo giroa hobetu egin da, eta, bueno, pizkanaka, ba, danagoaz proiektu hori, ba, barneratzen, barneratzen. Baina, hori, dago guztiz goizeko klaseekin lotuta. Eta, bakotxak aukeratzen dago, Josuk esan dugu moduen, eta hori zika parte be, egiten duguna da, familia implikatu. Ze guk esaten dugunien, zu, hau ondo etoreko jatzu, arratzalderako, arratzaldetan klase honetara joatea, orduen, egiten duguna da, kompromiso bat familiaekin. Orduen, familia bere, etortzen da eta familiak sinatzen dugu konpromiso hori. Eta, bueno, baloan jarraituko dugu. Joseba? Bai, eskerrik asko bioi, eh?
Nik galdera bat prestatuta baneugan eta gero zuei hitza emanen dizuen. Iaia Josu zapaldu egin dit galdera, baina beste gai batekin ere lotu nahi dut. Izan ere lehen esan dut, helburuen artean, lehenengo helburua zen eskola denbora berrien ikerketa, kudeaketa, valorazioa eta barazta. Eta egia da bi urte hauetan izan ditugun bileretan edo ikastetxetan egon garenean beraiekin pixka bat aztertzen nola doan, eta barba, ikusi dugu, alde batetik, balorazio oso positibo egiten dela ikastetxetan, baina ez balorazio positiboa ordutegiak trinkotu edo egin direlako edo ez kontrakoa. Askotan, honek auspoak eman izan duena izan da malgutasun bat. Eta gehienetan, instituto guztietan esango nukenik, esaten dira, ordu gutxiago ez, ordu gehiago egiten ditugu. Baina egia da, gehiago egiten ditugula, baina beste, ez dakit, beste aldarte batekin, beste postasun batekin. Eta nik uste dut hori ere importantia dela, hori ere transmititu egin delako. Orduan, barruan, badirudi, ikastetxe horien barruan, talde horren barruan, badirudi, badagoela ikuspegi bat, eta gero kanpoan entzuten ditugun beste komentario batzuk, edo beste kritika batzuk nahi bauzue, guztiz kontrakoa, esaten dira, ez da? Horretegi trinkotu, arratzaldeak libre, da, librez, hemen arratzaldeetan, mobida handiago egoten da batzutan goizetan, baina goizetan dira betikoak, klaseak, eta bar. Horren, nire galdera, urrengo puntua, lehen esan dut administrazioak, eta bermatu behar dola ikasle guztiak atera behar ditugu gaurera, eta bai, irakasleari zer eskatzen dio auspoa proiektu honek, adibidez, ez hain kurrikularra izatea, edo nahi baduzu beste erabateko tailerrak eta antolatzen direnean, horrek, bidea ematen du esate baterako metodologia diferenteak erabiltzeko, metodologia proaktiboagoak, ikasleak, lehen Josuk ere aipatu du ikasleak autonomia, eta ikasketa prozesuaren jabekuntza egitea, da horra. Hor badago beste asignatura bat, nik uste dut, epe luzerako izan daitekena, baina zer aportatu dezake alde horretatik metodologia berrikuntzaren ikuspuntutik auspoak, eta zein neurritan izan daiteken hori erabilgarria gero eguneroko hezkuntza praktikan. Lehen gorduan, Josebak egin dago galdera erantzungo dut, eta gero beste ari mutur bati borondatezko tasuna bizka bat gehiago definituko dut. Arratzaldetan, nik uste dut irakaslearen rola, ez dut esango erabat aldatzen danik, baina bai aldatzen dala. Irakaslearen begira da, irakasleon begira da, asko aldatzen da. Ze arratsaldean laguntzeko dauzkagun ikasleak beste presentzia bat hartzen dute. Ez dakit azaltzen naizen, bai? Beraz, derrigorrez da, beste egokitzapen bat egin beharra irakasle horrek laguntza eske borondatez datorren ikasle horri erantzun egokia emateko. Beraz, eta sarritanik nire klaustrokideei esaten diet, ez? Sarri askotan, barriro, edo igual neure sentzazioa da, ez da? Me he reencontrado con el oficio. Azaltzen az, ez da? Da, irakastearen placer hori eta datorren horrek zelan xurgatzen duen ematen diosuna. Osa, dira, ez dakit, bilatze batzuk oso motibagarriak diranak. Eta argi dago, Iñaki kondo esan dauen moduan, kontua ez da goizeanik eskeni diodan gauza bera eskeni behar diodala arratsaldean. Ze goizean espadu jaso, arratsaldean gauza bera esan da, bi aldiz igual jasoko du, baina igual ez. Derrigorrez da beraz, Joseba, beste nonbaitetik tira egin beharra. Eta beste nonbaitetik tira egin beharra, ba, bide askotara eramaten gaitu. Batzutan metodologia kontuetara, baina beste batzuetan, bakarrik, hurbiltasun puntu batera. Eta ez da gutxi. Ikaslea bera ezagutu, baina ez bera bakarrik, bere inguru guztia bebai. Zezarretan esaten dugu, ez du lanik egiten, ostra. Baina sarri askotan badakigu, hor atzean gero beste gauza asko daudela, ez da? Eta sarri askotan esaten dugu, ezke ikusita bere ingurua, ez un superviviente. Beraz, kontuz gauzak zelan graduatzen dugu zen, baita be. Nik uste dut, leku oso interesgarria dela.
gauza guzti hauek, bai, hurbiltasun horretatik, lasaitasun horretatik, ze ez dago beste presiorik. Daukasun presioa da, ikasle hori borondatez etorri danari erantzun egokia motea. Da hori, nik uste, erronka bat dala irakasle moduan, gutariko edo zeinentzat. Bai, eta gehitu beste gauzatxo bat. Arratsaldeetan erabiltzen badugu batxilergoko ikasle bat lanak egiten, tailerreko klaseak edo zerako lanak laguntzen, baina, perfecto. Zer ikusten dabe ikasle hoien edo batxilergo ikasleen ikastetxe berdineko ikaslearen laguntza eredutzat hartzen dago. Da, eredu hori da eurentzat oso oso importantea. Hori ze bakarri gainitu. Bai, eta kontu ze, lehen aipatu dugu borondatez, komila artean. Ze, badauzkagu danok, Iñaki badauzka bereak, ni badauzkat geureak, borondatezko tasunean, oso tasunean utzita, ba igual, ez liratekenak etorriko, nahi danagatik. Igual euren gatik, edo igual euren familien espektatibak diralako diranak. Eta hor, Iñaki kondo aipatu dau. Ez, gu profesional moduan, egin behar duguna da, zeintzuk dira baita be, arratsaldetan, borondatezko modu horretan, baina konpromiso batekin etorri behar diranak. Guk ezin duguna egin da, ez, borondatezko tartea danez, bakoitzak ikusiko du. Ez, gure lana da, horrei ere erantzuna ematea. Horregatik dinot, borondatezkoagoa izango da ondo doazen entzat, eta gutxiagokoa izango da okerrago doazen entzat. Ze hoiek etorri behar dira. Tira, bi ikasturtetan zehar esandako guztiak orain ezin izango ditugu errepikatu, denporaz oso beranduak gabiltza. Hala ere ez dakit beste galdera baterako edo txandarik badagoen, edo norbete zerbait galdetu nahi izan ezkero, ba...